Erraldoi pauso zetorren historia, hain premiazko, hain berehalako. Mundua arrotz eta sorgor, aterabide sineskaitzetan entxeatzeko garaia zen. Eta orduan, begiak zabal, esna, arnaz luzeko izateko jaio ginen. Ia dena esana zegok eta dena egiteko oraindik, esan zuen poetak. Izateaz gain ekiteari emanda, iratzartzeari esanahi berriak gehitu genizkion ala. Suspertu, bizitu, bizkortu, piztu. Tematu ginen tematu, ideia gorputzetan trebatzen eta komunitatea jakintza bilakatzen. Gure aditza subjektu kolektiboa baitu derrigor. Dena ez dago esan da ordea. Komen izaten da zirrikituak irekitzea ideia zarrei. Lurzorua zabaldu eta ipar horratza doitzea. Kafe eta imprenta usainaz bada, are hobe. Zer da iratzartzea, ez bada eragitea, zirikatzea, akulatzea, ahantzia genituen desirei adore ematea. Ez gara ginenak, ez eta izango garenak ere. Ez dugu hamarkada bakarrean kabitu nahi. Aditzak eraldaketa badakar, sortu eta batik bat sorrarazteko jaio baikinen. Aldiro, iratzartzeko. Iratzar, 10 urte.